Borondatezko mugimenduk garunazalak ematen ditu gure kortez frontalak deritzoguna. Eta, karo, muskuluak ogiarrak mugitzeko, garunazalak ematen du seinalea, eta horno muinatik bideratzen da seinale guzti hori giarrete iristeko. Lesio bat zerbikaletan kasu honetan deko gizon honek, eta hor duen konektibidade hori ez dago. Naiz eta berak mugimendu horiek egin nahi izan, ez da iristen seinalea. Orduen intzuen aurreneko behakin, zan implante bat jarri epiduralen, eta hor jarri zieten elektroantzeko batzuk, eta orduan impulsuak eman zituzten neurorehabilitazio bat egiteko. Azkeneko 3 urtetan egon da implante horrekin jarrita, eta muskula mugitzen zijoan. Gutxina, zer bestela ez baldin dituzu mugitzen, hori dena atrofia egiten da. Jarrituzte elektrodo batzuk bere kortez frontalen, eta suntxitu zedakan konexio hori zubi bat bezala egin dute. Bere, garunazaleko ondak nola zijoa zen ikertu, jakin justu ze puntutan mugimenduk zijoa zen, horiek jakin da nuntzionekua jarri zuten implante batzuk. Eta gero, egin zutena da, onda horiek, algoritmo batzun bidez, jakin zer esan nahi zuten. Esan zuten, mugitu hanka, eta orduan, behaiek egiten zuen mugimendu guzti hori, interfazeak eta algoritmoak esaten zuten eskubiko hanka mugitu behar dezu, eta orduan lumbarreko debaizari o aparatuari zide zen, eman impulsua. Eta hola intzuen, berak borondatezki berri ze astea mugitzen. Eta gero berak jartzen duena da, dispositibo transkraneal bat esatena, kanpotik pila bat antzeko elektrizidea emate duen, eta estimulatze duen, eta orduen gero antena batzukin esaten dio gorako aparatuak, berako aparatuak zer egin behar du. Ikusten dut zutak atakakin ordenara da, kai. Gure neuronen hizkuntza egukatzen duena ekintza potentziala, elektrizitatea. Eta ordenariak egiten duena da, ekintza potentzialari jakin zezaten egidan, esateko gero lumbarrei zer egin behar duten. Berakin duena da, azteko jakin nola bere garunak ematen ditun ordenak. Eta hori, importanta da. Aldatu dute lenguaia, ekintza potentzialetik ordenadoreko lenguai bate. Eta berriz egin dute tradukzioa, bi tradukzioa da ere. Oso importantea da, guretzat neurozientzilarientzat, baina ere bai ingenierintzat. Parte hartu dutenak egin dituzte device guztiak, postitanioakin eta guzti hori. Eta suposatzete bai, data scientist guztientzako. Hau aurreneko proba da. Orduen ondikan asko falta da eta oso medizina pertsonalizatu da. Behaekin ondia 3 urte, jakiteko gutxi bera bere garunak nola funtzionatzen duen. Naiz eta denak dakeu patroi batzuk, bakoitza bere patroia azke. Hemendik aurrea jende gehiago nahiko parte hartu olako ikerketa prekliniko baten. Baina, hendikan garesti da, eta aparatosoa berez. Ez dakit, igual jubilatzen nahi zenen ikusikoet, igual hemen Euskal Herrin baten bat, agian.